Hitzaia eta otzoa. Gizon bat zebilen basoko larrean hiriak zaintzen, eta hurbildu zitzaion itoka otzoa. Diotza ark honi. O otzo salobrea. Zerk zakarski ona hain estuta larri. Ez dakutzu, erantzuten dio otzoak, nola datorren eizarian ere bila. Ez arren salatu, ez esan zein bide hartu dedan. Soaz beldur gabe, diotza hitzaiak. Ez diot txist bat aterako, eta erakutsiko diot okerreko bidea. Handikan laster heldu zan eizaria, da galdetu zion hitzaiari nora zan otzoa, zein bide hartu zuen. Hau, zegoan, urtsoan, zazipe batean eskutaturik ta ikaraz. Hitzai asko jakinak eskusta ahoz erakusten dio bide okerrekoa, baina begien kinuz zuzen ta otzoa zegoana. Eizariak etzioen igarri begien kinuai, eta eskuta ahoz erakutsi zion bideari jarraitu eta okertu zan. Irten zuen zazipetik otzoak eta diotza honi hitzaiak. Esker handiak eman behar dizkidatzu, gordezit zaitudalako hitzekoa izan naiz. Bai, erantzun zion otzoak, eskerrak zure espainei eta zure eskuai, baina madalikatua izan didila zure begi gaizto kinularia. Ipui ederra hitz labain eta samurrekin, bihotz doilor eta tolesturaz betea dutenentzat, eta ezagu ereizteko zenbat kalte egin dezaketen. Hauan bat, bihotzean beste bat da, gizon malmutz eta okerren natua. Argatik, askok dituzte hitz estitzuak eta bihotzez asmo behazunduak.